gara fase horretan eta pixkate ze egitura hartuko zuen ikusteko aukera izan nuenean, iruditzen zitzaidan oso garrantzitsua bertan ere sartzea, pixkat, mikroeskala hori edo, kontuan hartuta, gu gure pertsona, gorputz honetatik, eta desioarekiko, eta arkitekturarekiko, eta intimitatearekiko, eta guzti horren harremana pixkat, ez dakit, plazaratzea ero garatzea, baita ere, ezagutzen nuelako lehenagotik, CCCB-an 2016-2017an egin zuten erakusketa oso potente bat, eta nire ustez bertako komisaria biek, Rosa Ferre eta Adelaide de Catersek egin zuten lan ikaragarria, 18. mendetik intimitatearen kontzeptu ero sortu zen horretatik gaur egunera arteko harreman guzti horieri egiteko alako genealogia bat eta alako hausnarketa kolektibo bat gainera azpiatalak zituen eta bakoitza aditu batek komisariatzen zuen eta nire proposamena da izan zen horren bosgorailu lan egitea. Azkenean hori bai euskarara ekartzea eta bai espazio honetara ekartzea eta hausnarketarako ere beste egin bat planteatzea. Arkitektura eta espazioak desira sexualerako toki bezala duten boterea eta bestalde batetik baita fenomeno horiek bai, esan bezala botere eta kontrol mekanismo bezala daukaten papera. Eta paper hori azkenean nik uste nabarmentzen dela bastante bai, ez dakit, heteroaraua, patriarkatuaren eta forma horien erreprodukzio horretan. Egon diren arren, historian zehar hortik atera izan diren halako burbuia esperimentu eta prototipo. Galdera oso politia da, nik sinesten dut arkitekturak badaukala gaitasuna edo favoratu ditzazkela nola baiteko harreman bota batzuk bai, azkenean sistema batek bere burua erreproduzitzeko behar dituen espazio horiek, eta sistema izan daiteke gaur egun ezagutzen dugun, beste batero, nik uste beti egon dela sistema batek, politika batek izan duela bere isla espaziala, eta horretan azkenean arkitektura aliatu ezinbestekoa da. Hala ere, nire iritzi pertsonalean oso boteretsua da jendeen arteko harremanak sortzen duen arkitektura. Niretzako arkitektura bat pertsonarik gabe kostatzen zait ulertzea, edo bertan ezin badaiteke inolako harremanik garatu, kostatzen zait ulertzea. Eta hitzaldian bertan ere komentatu izan dut, eta erakusketan ere horrela jasotzen zen, nola, bai erakusketa eta bai hitzaldian aipatu ditut hainbat kasu, lotzen direla arkitektura, desira eta sexualitatearekin, baina nola finean ez diren izan hainbeste. Helburu horrekin eraikitako proiektuak. Eta aldiz bai, kontrara, erabiltzaileak egin dituztela, beste funtzio batekin edo beste programa batekin edo sortutako espazioak beraiek bilakatu dituztela desirarako edo sexurako espazio. Eta aipatzen diren kasuak azkenean badira bai komun publikoak edo hondartzak edo parkeak eta hiri guztietan egon izan direla espazio kodifikatu batzuk non beraien izaera hori izan ezarren ere, ordu konkretu batzuetan, horren praktika ezberdin batzuen, aterpe, komunitate batzuen topaleku bilakatu izan diren. Nire helburua izan da, gai hain interesgarri honen testu inguruan, lehen aipatu den bezala, beste oin bat edo beste adar bat aportatzea, eta baita, beste pertsona batzuek egin duten lan horren bosgorailu lan egitea, azkenean jada landutako material eta eduki horieri sozializazio horretan zabaltzeko, benetan ere oso lanketa interesgarri iruditzen zait kalitate handikoa eta azkenean hori ere hemen presente egoten nahi.